Patxaran. Nafarroan oso antzinako ohitura da basaranak edo bildo txaranak biltzea eta beratzea patxarana egiteko. Horrenbeste, non 15. mendean, Zuria lehenengoa Nafarroako erreginak digestioari laguntzeko hartzen baitzuen. Abartzuzan, Azantza upeltegiak 100 urte baino gehiago daramatza patxaranak eta anisak egiten. Emakumeek horiek erabiltzen zituzten erroskilak, postreak edo digestioan laguntzeko edariak prestatzeko. Likore hau egiteko, artzainekin trukeak egiten ziren. Haiek basaranak biltzen zituzten eta trukean anisa jasotzen zuten. Ondoren, Azantza familiako emakumeek basaranak hautatu eta garbitzen zituzten. Jarraian, beratzen jartzen ziren, eta denbora baten ostean, emakumeek botilarazten zuten. Botilak etiketatzen zituzten eta saltzeko ardura ere haienatzen. Salmentaren unean, askok bere etxeko botilak eramaten zituzten, eta zuzenean betetzen ziren upeletan. Patxaran Azantza. Abartzuza. 948-52-0040. likoresazantza@llanosmail.com www.patxaranazantza.com